Ekonomia zirkularra, ekoizpen eta kontsumo jasangarrian oinarrituriko eredu ekonomiko berri bat da, non hazkunde ekonomikoa, baliabideen erabilera eta ingurumenaren degradaziotik bereizten den, eta balioa sortzeko hainbat mekanismo proposatzen dituen. Euskadik, bere industriaren jasangarritasunaren aldeko apustu irmoaren esparruan, eredu hori duela zenbait urte egin zuen bere, eta sustatzen jarraitzen du bere lehiakortasuna hobetze aldera, ingurumena aukerarako funtsezko faktore bezala ezarriz. Testu inguru honetan, ekonomia zirkularra ekoizteko eta kontsumitzeko modua eraldatzen duen berrikuntzarako eta balioa sortzeko motor bezala konfiguratzen da. Horregatik, Euskadiko industriak aurrean dituen ekonomia zirkularraren erronkei begira, honako hauek hartu behar dira aintzat. Lehentasuna ematea ekodiseinuari prozesuaren hasierako fase gisa. Horren bitartez, biziziklo osoan zehar ingurumen inpaktua minimizatuko duten produktu eta zerbitzuak diseinatuko dira. Birmanufakturatzea eta konpontze aurreratua areagotzea, produktuen osagaiak aprobetxatzeko formula gisa, ala pieza berriak fabrikatzea eta horrek duen inpaktua saihestuta eta horrekin aurrezkia lortuta prezioan. Zerbitizazioa eta negozio eredu berriak sustatzea, produktuen inguruan balio erantzia ematen duten zerbitzu aurreratuak sortzeko iturri gisa, ala haien iraunkortasuna zabalduta eta fabrikazio berri baten eragin kaltegarriak saihestuta. Metalen eta plastikoen birziklatzea eta berrerabilpena areagotzea produktu berrien fabrikazioan txertatuta. Hala, haien balio ekonomikoa aprobetxatuz eta lehengai berrien premia murriztuz. Zirkulua isteko garaia da, zirkularrean pentsatzeko garaia.